Gaur hemen bildu gara, intxortako batean, aldarrikatzeko Euskal Herrian belaunaldi gehiegitan lusatu den sufrimenduak bukatu egin behar duela, gure esku dagola, eta Euskal Herriko sufrimenduak gainera begirada zabala eskatzen duela, azken batean sufrimenduak askotarikoak eta alde askotan daudelako herri honetan. Guk konpromisoa hartzen dugu, batetik aurrera begira, gaurtik eta aurrera begira, indarkeria mota guztien deslegitimazioaren alde lan egiteko, gehiago jasan ez dezagun orain arte jasan dugun sufrimentua, eta bestetik iruditzen zaigu aurrera begiratzeko ezinbestekoa dela iraganeko sufrimendu guztiei erantzun berdina ematea, biktima guztiei errekonozimendu berdina ematea, eskubide guztiak guztientzat onartzea. Eta horrek eskatzen du, azkena Eusko Legebiltzarrean onartutako biktimekiko elkartasun legeak kanpoan utzi ditun bi kolektiboi ere erantzun ematea, biktima guztiek dutelako egia, justizia eta erreparaziorako eskubidea. Eta hitz egiten dugu batetik, frankismoaren biktimek beraiek eskatzen duten eskaera bat gure egiten dugula esateko, memoria historikoa berreskuratzeko ezinbestekoa da egiaren batzorde bat sortzea Eusko Legebiltzarrean, eta horren alde egingo dugu. Eta bestetik ere ezinbestekoa da indarkeria edo gehiegikeria polizialak eragindako 100 zauritu eta 109 hildako Eusko Jaurlaritza berak jasotako txosten baten arabera, horiek ere erantzuna izatea, pareko erantzuna izatea, eta horretarako lege berri bat egitea. Azken batean, ezinbestekoa delako lehenengo maila eta bigarren mailako biktimarik ez egote herri honetan, horrelako sailkapenak egin ezkero baketik urruntzea besterik lortzen ez dugulako. Eskubide guztiak guztientzat, erlatibismoarentzat tarterik ez dago giza eskubideen defentsan. Absoluto etiko bat bezala hartzen ez badugu, ez dugu aurrera egingo.